Nahiko surrealista da poza aukeratu izana. Poza momentu oso konkretutan suertatzen da, ez? Kirola egiten dudanean, pozik sentitzen naiz, musika jotzen dudanean, pozik sentitzen naiz, eta une haietan parrandan ateratzen naizenean, eta goraino nagoenean, pozik nago, ze enaiz gogatzen ebasibo nago, eta ez ditut nire arazoak goratzen, orduan, hala. Gaur egunde askotan galdetzea telora, pozik bizitzea, eta gatzen izuela pintxatzen da, ez dakiz zergan pozik bizitzea. Teleno, enitzan lasai bizi beti alerta egotin itzan, beldurrakin hartze gertatzen zitzaiten, nola egongo nitzan, nik nire egunerokotasunen lasai bizitzea, netzako ustet postasuna hori dara. Burua lasaiotea. Normalean, pertsonok nera besana nukiz ditugun aldaketak, bi talde handitan zelkatu daitezke, bai? Alde batetik badaude aldaketa fisiko-biologikoak, bereziki garapen sexuala ematen da, beraz gorputzak baditu hainbat aldaketa, beti da sexualitatea garrantzitsua, baina nera bezaroan hori ezaugarri propio batzu dauzka eta eraikuntza prozesu horretan garrantzia dauka, aldaketa nabariak daude. Aldaketa hormonalek eragiten dituzte aldaketa fisikoak, eta bueno, hor adaptazio prozesu bat egoten da, ez da egun batetik bestera gertatzen zela, eta pixkanaka joan behar gara, tokatu zitzaigunean, joan behar dira bere gorputza ezagutzen. Gorputz berri batera nolabait moldatzen, ez? Horri lotuta baita ere burmuinan hainbat aldaketa gertatzen dira, eta horrek eragin nabarmena dauka gure emozioak bizitzeko daukaguneran ere. Nerabearen burmuina ondiokan garatzen ari da. Garapen hori ez da bukatuko 25 edo 30 urte dituen ere arte. Eta bitartean, heldu baten garunarekin hainbat ezberdintasun ditu. Esaterako, kopetaren atzekalde horretan dagoen kortez prefrontal horrek, zeinek orokorrean aurrera eramaten ditudan jokabideak erabakitzen dituen, erabakiak hartzen ditu bereziki sozialki arrakasta izateko, edo esperientzia berriak aurkitu nahiean.